Beatriz Egizabal naiz, nire hola saretan edo, porque definitu behartzea kontalari komikoa bezala definitu dut nire burua, ipuin kontalaritzan hasi nintzelako, eta iruditzen zait bai nire gauza kontatzea gustatzen zait, eta, klauna edo pailazoarekin lotuta komikotasunetik. Orduan, gero oinarri hau izan da, bakarrizketak egiten ditut, Andurinarekin antzerkiak, improvisaketak. Bale, ni Andurina Zurutuza naiz, eta, nik kontalaritzan ere, baina nik aurkeztuko nintzateke gehiago ere klaun edo pailazoa bezala, baina gehiago ere antzerki fisikotik nator. Hor gehien bat formakuntza handia daukat, eta lanean ere asko egin detor, eta nik uste hori ere da lan ere, lan gehien bat, ez? Antzerki fisikoa, umorea eta klauna. Ere naiz ospitaleko pailazoa. Zer ikusiko dugu joa antzerkian? Zer ikusiko dute ikusleek joa antzerkian? Joa antzerkian ikusiko dutena, guk erakutsi nahi duguna da, bi lagun, oso lagun izan dako bi lagun. Grego eta Sorkun. Aspaldi elkarri ikusi gabe, eta hau da zergatik, hainbeste urte elkarri ikusi gabe izan direnean lagun minak. Eta bazekiten inoiz etziela bananduko, eta zergatik, zer gertatzen da tarte horretan. Eta topatu egiten dira, 20 urte bere geroago. Zubietako Eliza Azarrean, Eliza markatu inbar duzu, berezitasun puntu bat ematen dio Eliza baten antzesteak edo klaunaren agiteak Elizan? Bai da, baina hau gertatu zen pandemia garaian, irikiziala Elizak, ezin zan leku askotan egin, orduan nik lehenengoa, igual ez zan lehenengo aldia, baina Elizetan sartzen hasi ginala, orduan ja, igual, sorpresa hori, ez dakit nun izan zan, iguatzen ez nitzala, segon gurutzea, kristua, tapatu intzuten, orduan daude argazki batzuk, eta emateu xaguxar bat dagoela nire atzean. Orduan, niretzako, ez da, Andurina entzako supesatzen bai, nola egin degun saltorik pandemia garaian bai izan zala, zer egiten dugu leku hauetan, igual ez digu hainbeste txokatzen, baino egia da, baietz, klaro, dira... Eta ditugu estena batzuk, ikuste Eliz batean, ez? Ditugu estenak gaudela gimnasio baten. Gertatzen zaizkungun gauzekin umorea egiten dugu. Eta, ni imaginatzen dute, hau Eliza batean, baitzeko da pixkat, ez? Baina, bestalde oso ondo, olako espazioak ere, egun askotan utxik egoten dira, aprobetxatu beharko dira. Aipatu duzu, gimnasio batean, zera, kirolaren inguruko antzerki moduko bat da, edo... Kirola aitzakia da, porque topatzen dira, lehen aipatu dugun bezala, 20 urte beranduago, txika, zeingo deu, guazen gimnasiora. Baina eritzen da gimnasio batean. Bai. Zenbat denbora daramazu antzerki hau egiten, edo... Estrenatu genuen, oain dela, 2 urte. Bai. Azaroan edo. Azaroan, baina, klaro, estrenatu genuen, baina gero, jabeteak pasatziran, ez? Gero, boluak ateatzeko, badago beste lan bat egin behar dana. Eta orduan, poliki jungera egiten. Baina orain da, justo, martxa gehiago hartzen. Bai, nik ustea osagokoak funtzionatzen ari dela, eta horre esker, orain urte hontan, izan da igual, porque ja azarorako pila dazkagu, eta orduan hori kostatzen da, ez da erresa obra berri bat, saltzea esan nahi dut, jendeak ezagutu behar du, ez gera, ezaguna ni gehiago, baina Andurinak nola urte guztik pasaditun maskara bat jantzita, porque egin du teatro fizikoa, baina maskararekin, orduan, ez da, Maxari eta iritsi dira. Andurina da top, baina maskara batekin. Orduan, ez daukagu, beste jendeak daukan ezagun izatearen hori, orduan asko zerrexago saltzen da.
baina, bueno, pues, guria mantxo, baina orain oso pozik, zen oso kritikak, inorrek ez duela idatzi ere, eta ez dugu behar igual idaztea, ez da hori. Baina hau-zagokoak, bai, Bai, egiten ari du asko, eta pozik gaude. Klaun mundua errexea da, aipatu zuen bidea klaunak zerate da. Klaun munduaz bizitzea edo lan egitea errexea da edo? A ber, errexea ez da apasionante. A ber, asko gustoko behar dezu. Eta gauza guztik bezala formakuntza bat egin behar da, eta lan asko egin behar da. Osea, ez da, es imposible, da superzai, hau ere ez da. Beste gauza guztik bezala esan nahi eta asko gustatu behar zaizu, formakuntza handia eduki behar dezu. Eta, bueno, a ber, guretzat emakumeak izan da, pailazoak, ze esango dizut, igual ez da erresa. Hor ere, emakumeak izan da, hor daukagu, ez? Beste bide bat. Eske, orokorrean, hemen daude gauza asko, alde batetik, klauna bezala jada artestenikoetan, ez dakit, zertzera, ez zara aktorea, ez zara, orduan, baldin badakazu klaun obra bat, nun egin dezakezu hori. Askotan aurrentzako zuzenduta, familiarra, zirko, ez, orduan dago hor, beste, ez dakit nola, esan zirkuito bat, izan daitekela zirkoa. Oso zaila da kultura arloan sartzea. Eta gero, guk asko egiten ditugu gure improvisaketak. Orduan, oia desberdina da, zeren ez da ikuskizun bat daukat eta hau saldu nahi dut, baizik eta hori jardunaldiak edo hitzaldietan jartzen dugu umore puntu hori. Hori beste zirkuito bada. Nik uste dut ez dago lasaia kulturan ez gaituztelako aintzat hartzen asko, klaun obrak ez gehiegi, eta gero emakume komikoak ere, eta baldin badira gai batzuk, feminismoa ikutzen badezu, edo orduan badirudi ez gara laia kultura eta gea gizarte zerbitzuetako ikuskizunak. Orduan, gaude hor. Hoi da zaila, eta horregatik jorekin gertatzen ari dana agozagoko eta horretan, eta horregatik gaude, zeren saltotxo bat egin dugu kultur zirkuitora, ez? Zeren ere ikuskizunean daukagu testu euskeraz, feminismoa, eta antzerki fisikoa ere, humorea, hartu dugu pixkat danetatik, ez? Garena, nola bai, klaro. Bai, baina bildu dugu ikuskizunean eta horrek laguntzen ari digu salto txiki hori egiten. Eta sartzen ari gera kulturan, eta ez, Beatriz Egitabarreta Andurina zurututa ez, beste gauza bat. Orduan, pixkanaka, egin behar den bidea ere. Zer ematen dizue klaun izate horrek, ez? Ez dakit ospitalera zoazenean edo improvisazio egiten duzu, zer ematen dizue zuei, ez? Aipatuzu maitasuna eduki behar dela, eta... Nik ja urteak daramadala, konturatzen ari naiz, gustoko dudana da umorea eramatea espazio, estoiko. Bai, soziedadean ditugun espazio, ezinbestekoak ez, no esaten da, improvisaus, ez? Berez espero ez dan. Berez espero ez direnean, pailazo bat sartzen gera ospitaleko gela batean, ez da espero, ez? Umorea egiten dugu leku horretan, eta niretzat hori da magikoa. Jardunaldi batzuetan ere jendeak ez du espero gehienetan, ez daki sorpresa bada, ez? Eta bat-batean, puskatzen duzu gelako giro hori, ez? Eta umorea egiten duzu modu batean niretzat oso garrantzitsua. Iristen da beste modu batean. Eta nire gustatzen zaidana da hori. Umorea eramatea horrela, jendeak ez duen espero lekuetara. Ja, nahi eske da, nolabait, antzerkiak egitea edo obra itxiak egitea guk oso ondo pasadatzen dugu, obra hau ere da behar bat, 20 urteko behar bat, porque ez dizuet esango dala autobiografikoa, baino bai da, gu kointziditu genuen gure hasiera, nire hasiera klaunarekin, eta Andurinaren ere hasiera Oiulari klaun taldean, hor ezagutu ginean, gazteagoak itxeala bintzat, eta gu bagenekin hor ja match bat sortu zen eszenatokian, zeren gauzak egin genituen elkarrekin. 20 urte pasa dira
zerbait egin behar dugu elkarrekin, zenbait egin behar dugu elkarrekin, eta orain da, orduan, gutzako hau da, asko disfrutatzen dugu. Baina egia da, improvisaketak eta berak aipatzen ditun leku, ez, zoazela, sorpresa bezala, adrenalina da, Bai, nivel diosa. bai. Eta nik uste Zeren horrek... jorekin ere egiten ditugu, eta egiten ari gera antzokietan, ez? Baina orain eliza batean egingo degula. Egin dugu gela batean, esan nahi dut, ez? 4 pisu igo behar dituzu, gela bat, eta orduan publikoa area doa, ez? Orduan da, egiten dugu humorea beste espazio desberdinetan, eta hori beste impactua dauka. Egokitu behar dezula obra bakoitza, leku bakoitzara. Eta periferian ibiltzen garenok, ontako habilidade berezi badaukagu. Beste obra batzuk ezin dianak, edo egiten dituzu antzoki batean, baldintza zehatz batzuetan edo ezin da egin. Guk badakigu olako zerbait prestatzen badegu, pues gelditzen gehagu eta gure estenografia. Baina egin behar dugu zerbait oso moldagarria, edozein espaziorako. Baina hori, nahi ematen didana da adrenalina puntu super potente bat, eta gero, netzako oso importantea da, salatu nahi ditudan gauzak, edo kontatu nahi ditudan gauzak, ematen dizu altare bat, kasu hontan, altare bat, humorearen bitartez, gure tresnen bitartez, baina nik salaketa edo gai sozialak edo feminismoa, baina bestelako gai batzuk ere, taularatu nahi ditut, eta taulatik kanpo ez naiz ere bronka botatzen egongo naizen pertsona, bronka nahi dezan aldarriako lagozen egiten egongo naizena, baina netzako, esan behar nuen opari ez da, opari da eskerrak, badaukaten leku bat, salatzeko. Gorakadan aritu duzu azken aldian, zuen hasieratik klaun hasi zineten momentu hortatik, orain eskatzen diren ospitaletara, edo bakarrizketak, edo leku berezitan, gorakadan aritu duzu, jende gehiago ikusten duzute, edo toki gehiagotan parte hartzeko eskatzen zuten, nola ikusten duzu baina egoera, klaun munduaren egoera? Hasi ginenetik. Claro, desberdina da. Eta gero gertatzen dago hasi ginela, oiulari klaun, talde baten babesaren atzean. Orduan, klaro, hor ja dago zuzendari bat, Virginia Aimaz, ezaguna zan. Orduan, guk hor, ez dakit nola, esan, bere babesean, bera iristen zan lekuetara, gu iristen ginean. Gero ja desberdina da, zure kabuz jartzen zeanean, zuk bilatu behar dezula. Orduan, nik uste normalizatzen egondala edo egia da, baina gauzai asko ezkerrez sudurgorria horrena igual, zirkotatik kanpo atera dela eta esparru gehiago hartu dituela, baina ez dut uste horrek eman diola ere, ezke orain ja aintzat hartzen da, eta, jarraitzen du izaten, eta komikotasuna uste dut orokorrean, bigarren mailako zerbait, ez dakit, hola gogorra... Bai, eta gero guri krisiak eta pandemiak eta horrek ere bidean guri eragin handia egite, kalte handia ere egin digu, ez? Orduan, ez dakit... Baina bestalde egia da, humoreak, bai, jendeak ja, baloratzen dela, humorez egiten diren gauzak, nolabait erresagoa dela jendearentzat, eta impacto edo eragina handia eduki dezakela. Orduan, bai uste dut humoreari ari zaiola garrantzia eta sortzen duen ongizatea ja onartzen. Ez que, karo, parre egitea, horrek ez du esan nahi, ez dugu negarrik egin behar, eta dramak ere superondo. Gero ere, baina, hau ez da, baina nola katalogatzen den jendea, komikoa danak ezin du drama egin, hau ere ez da hori, baina igual bai hartzen ari da pixu bat komikotasunak edo humoreak, izan daiteke.
Zakizuek zerbait gehitu nahi dezuen. Bai, eta bueno, gero, gauza asko, porque gaztegea, ja, la de humorearena, eta, Bai. jo que sé, que esto es un... Bai, bueno, bai. Osa, esan ere, zu gorakada bat egon da, talde batetik da, Osa, zaitik, ez baina beritzen dutela monologoak, gero ez da jende gehiago, gero ez ja, baina topera, baina eske, ja, baina eske oso laburra da, Adibidez, ni lehen urten uste zu egon zinala, usurrien jakin jardunaldietan. Bai, bai, Ni lanean egon usurrien bai, jakin jardunalduetan, eta bukaera zan, zure konklusio. Konklusioak. konklusio bat, bazilatzen nintzadeldiko zearekin, eta bai ikustetela toki gehiagotan dagoela. Bai, horregatik esan nahi nuke, nik uste Bai, humorea... hori bai, osea, espazio gehiago Bai. humoreak bai hartzen ari ditugu, eta eramaten ari dugu humorea, baina esaten duguna, osea, kulturalki, ez, nirentzat hainbeste urte, ez dakagu pixu hori, edo garrantzi hori soziedadean eta kulturan, que ni pentsatzen dut eduki beharko genukeela. Ja, bai, nik Hainbeste uste hori urte eta dala. gero. Osea, hori da nire diferentzia. A ber, bai, baina ez, Eta gero batzutan ere nahi o sea, somos todavía de segunda. Pixka. Claro, baina, claro, pero es que esto tiene Pero eso tiene que ver trampa. en todo, o sea, en el cine, Bai. o sea, dana, Oia, aktoreak O sea, bezala zitutenan, ez zera telebistan edo pelikuletan ateratzen, Claro, hori beste bat. ematen dola ez dola aktore lanetan, ez da antzerkia egiten egon. Claro, Ba, pixka dorti da, ez? claro. Bai, eta ze zaila da obra komiko bat Goya edo Oscar, oza, ez nola dagon, Bai. como, ez dakizu, obra, kultura, benetan potentea, eta gero daude, jo, gauzatxo hoiek, ez, orduan, baina netzako da igual, gu gara periferiako langileak esan behar nu, baina artistak. Osa, kostatzen zaigu pila zentroa hartzea, porque zentroa kultura bezala, gizonezkoena da batez ere, eta ez da igual komikotasuna. Baina bestalde horri esker bizi gara, porque zentroan ez dago lekua denontzat. Orduan, nahi hemen gertatzen zait, kalde Bai. batetik ematen du, como, buah, ez gara, ez dakit nora iristen, eta nik ez detola bizitzen, osea, eskerrak, ipuin kontalariak izan garen, eta ontaz bizitzoko aukera auki dugu, porque milaka liburutegi daude Euskal Herrian, ez daude milaka antzoki. Milaka elkarte daude Euskal Herrian, orduan, ez dakala, ez dakit nola, txampon baten como bi aldeak, orduan, jo, zu zentroa hartzen badezu, egiten duzu jo, Arriaga, Victoria Eugenia, te has hecho 3 jos, y vete a tu casa, porque, buah, baina, claro, ez bazaude zentro horietan, dazkazu, Zubietako Eliza, leku txiki pila. Bai. Eta hori da gure helburua, eta hori da gure garrantzitsuen. Claro, eta nik horra egon nahi dut, hau gertatzen da, orduan borroka bat da, borroka, da como kontraesan bat, ez? Porque alde batetik da, oain, claro, ni, bueno, berdintza irragatzen dago, baina, lehenengo aldia da, 20 urte dara mazkit, bakarrizketak egiten, gauzak egiten, lehenengo aldia izango da, Donostiko kultur etxe batetara noala kultur zailetik. Izango dela, lugaritzen azaroak, 26. Orduan, jo, Baina Bizkaian ere egongo gera, Galdaka, Onberriz. Bai, kulturatik deitzen. Kulturatik. Eta, bueno, ilusioa egiten dugu. Claro, ere. bai, A ber, hori da esan nahi Ez nu. da ez degula nahi egon. Baina ez degula renuntziatzen. Nik esan nahi detena da, hau esatean badirudi renuntziatzen ala, como, txika, egon naiz, ez dakizen bat urte, keba. Osea, ni hor nago gustora, hor egon nahi dut, baino dalako gizarte zerbitzuak. Orduan oso ondo, baina kultura, eta uste asko da lan ere kasuan, porque Anduriñak gero ja teatro fizikoak eta beste zirkuito batzuk dira, baina da feminismoa lantzen dudalako. Eta orduan, feminismoa da, pues pa vosotras, eta gero gaude ikusten, horrek bai amorrazten nau, gaude ikusten gizonezko pila antzerki patriarkalak egiten, baina nola etzaien jartzen, etorri ikustea antzerki patriarkala. Pues ematen du ari direla egiten unibertsala. Eta gu, gea, azpititulo batekin. Entonces, bueno, pues para servicio, estos que tienen problemas, creo. Bueno, hau nahi nuen, como, ez dakit nola gelditu dan bideoan, baina hori ez bada argi geratu, porque, bai, ez dut gelditu nahi, como, ez que nahi dugu, keba.
Osea, gu Ulertu dezu ze esan nahi du. Ja, baina bada espada, porque gero Bai, bideoan, bai, sabes, bai, igual bai. queda de, ez que gaituzte deitzen, eta igual ez dugu jun nahi ere. Nahi dugu kobratu, lan egin, saio asko eta kobratu. Claro, eta ere, formato txikia gehalako, eta, claro, ez que esta es otra. Gu jarriko bagina, beste batzu dauzkaten prezioak ematen, kanpoko periferiako leku horietara ezin zara jun ere, porque ez dago dirua hor, orduan, dirua dago, pues dagoen lekuan, eso ya está cogido.